Langileen, 6. eta 5. mailako, 2. eta 1. mailakoei irakurtzen diete ikasteko. Goazen ikustera. Xabean hartz. Barkatu. Zer maila zareten? 6. mailako. Zer 2. mailako irakurtzen diazue? Bai. Zer modu zuen bikotekin? Ondo. Ondo. Zuen urtez asko betu dute? Bai. Orain zure bikote eta zurekin grabaketa iezaie aldego egin, zure eta zure izan. Txakurrak nire etxea, biek batera ere zuten, galasi, aitak. Eta gustatzen zaizu zure bikotea, gustatzen zure irakurtzen egotea. Eta zure bikotea, agur. Itxaso, bian, sartu. Eta gustatzen zaizu irakurtzea? Asko aitzea ikasten zure bikoteakin? Gustatzen zaizu zure bikotea? Eta zer galtzen zute irakurtzen aizaten? Irakurtzen zute? Zer lan aizaten egiten nahi? Irakurketatzeko. Bai, zein behartzen duten beste? Irakurri Agur, pasa. Eskerrik asko, eta agur, agur.